Foro instituzional horretan Europar batasunarekin batera mai berean eserita egongo inateke elkarlanean gobernantza kolaboratiboa praktikan jarriz zertarako erabaki garrantzitsuetan ahotsa izateko eraldaketa globaleei gertutasunetik erantzun egokiak eskaintzeko gure ongizatea eta enplegu aukerak areagotzeko ez da onargarria hartutako konpromisoak ez betetzea. Ez da zerioa. Europarako abiadura handiko trenaren konexioa, 2000 eta hogeta marreko urtean errealitate bat izan behar da. Hori da adostutakoa. Asko dugu jokoan. Estatuen interes partikularrak ezin daitezke, Europako iritarren interes orokorren gainetik, egon. Inoiz ere. Horregatik jarraituko dugu makro eskualde atlantikoa aldarrikatzen.